IES Diagnostics biokimika klinikoan espezializatutako enpresa bat da, IES Medical enpresatik sortutakoa, osasun material berritzailearen banatzailea. Diagnostikoaren arloan aurrera egiteko beharrizanari erantzuteko jaio zen. Gure helburua gizartean eragin handia duten gaixotasunen diagnostikoa hobetzea da, hala nola COVID-19arekiko immunitatea zehaztea. Horretarako, azken aurkikuntzak biomedikoak herritarren eskura jartzen ditugu teknologiarik berritzaileena erabiliz, eta erabiltzaileari zuzendutako zerbitzu pertsonalizatua eskainiz. IES Diagnosticsen microsampling teknologiaren implementazioan adituak gara. Odol tanta gutxi batzuetatik abiatuta analisi oso konplexuak egiten ditugu. Mikrolaginak biltzeko gailu berritzaileei eta gure punta-puntako ekipamenduei esker, hala nola agility automatizazio sistema, eskuzko eragiketek baino askoz ere zehaztasun handiagoa eskaintzeko gai gara. IES Diagnosticsen ezarri dugun prozeduari esker, erabiltzaileak autotesta minik gabe modu eroso eta errazean egin dezake bere etxetik bertatik, gaur egungo gizarteak maiztasunez eskatzen duena hain zuzen. Gainera, IES Diagnosticsen bereizgarria zera da, erabiltzailea mugikor batetik diagnostiko txosten berezi batera sar daiteke. Horrela, informazio pertsonalizatua, eskuragarria eta ulerterraza jasotzen du, beti ere azken aurkikuntza zientifiko medikoetan oinarrituta. IES Diagnosticsen diagnostikoen garapenean oinarritzen gara hainbat arlotan, hala nola gaixotasun infekzioso eta antiinflamatorioetan eta minbiziaren markatzaileetan. Beharrizanak detektatu eta gure baliabideak artikulatzeko gaitasuna daukagu, irtenbideak emateko. Modu horretan, identifikatu genuen herritarrei SARS-CoV-2aren aurkako egoera immuneari buruzko informazioa guztia emateko beharrizana. Horretarako, birusa benetan indargabetzen duten antigorputzak zenbatzeko azken teknologia txertatu dugu. Orain arte, bizirik zeuden birusen bidezko indargabetze saio klasiko batekin egin zitekeen soilik neurketa hori, eta ez zegoen herritarren eskura. IES Diagnostics, ezagutza eta berrikuntza erabiltzailearengana hurbilduz.